Ba, hau oso garbi daukat. Hori izan da eta izango da beti RIP. Ni RIP entzun nuen egunetikan, ja behaien fanatiko fans bat bihurtu nintzen, eta ja, behaien material dana, directo celebre dana daukat, eta ez dakit, bai musikalmente eta bai bizi moduan zeharren niretzat RIP asko izan da, asko markatu nago, alde guztietatik. Hau galdera zaila da, porque esatea eukiko nituke asko, esango nuke bai parabelunen lelena, potortainon lelena, antitodo eskorbutorena, keuen dio distorsionena, potortainon esan dut bai, baina bat aukeratu behar badut, ertzainaken lehenengo diskoa. Zeba, kriston diska da, gaztetan entzute genuen, baina gero jazi ginen gauza punkiagoak entzuten. Baina denborakin berriro entzuten hasi nahi diskori, eta da bombazo bat. Eta oso importantean niretzako euskeraz dela. Así que dudarik gabe ertzainaken lehenengo diska. Ba behitu, hau bitxia da, esango dutena, segurunez jendean etzat, baina begira, izango dut abesti bat, oso talde kultuna duten talde bat. Eta berez zeba, esango nuke inortxok ez dulako ezagutzen kasik. Ari nahiz hitz egiten kanka taldearen, lezakako kanka taldeataz. Eta niretzat kankaren maketa da la hostia. Aurreko disko horiekin borrokan egiteko moduko maketa bat. Beraz, behaiekin, beraien oroitzen naiz, da beren baiztaren ere talde bat izan delako, kamamila abestia aukeratzen dut. Hemen dudarik ez daukat. Yo no debo nada, ni al Dios ni al gobierno, por haber nacido por el coño de mi madre. Iruditzen zai, La Polla Recordsen esaldi hori dela, esaten dut dena, así que dudarik gabe esaldi horrekin gelditzen naiz. Gustoko musikari bat, ni abeslari bezala izan da Nacho Cicatriz. Frontman ona, basatia eta egurra eta showa seguratuta. Baditut beste abeslari batzuk gustoko, baina ez dira horrelako frontmanak, ez? Por ejemplo, Godei Beiti Arkadako nagotza asko gustatzen zait. Eta Artola baita ere, Unidad de la Besakoare asko gustatzen, bere kantatzeko era. Baina gero frontman bezala Nacho, así que niretzat direkto asko da. Igual batek ondo abesten du, pero es un parau. Eta ez, egurra, eta hortan Nacho, dudarik gabe. Bueno, normalean tamale streaming bidez entzuten dut. Bueno, ez, dana esan dago, eta hori pena ematen dit. Baina, bueno, baita ere esan dezake CD-a entzuten dudala. Eta kaseta, azken aldean kasetare desente. Berez politena, da esaten dugu, diska erosi, ze formazio zan, nor zen abeslaria, ze urtetan atera zan, saltza hori denak asko gustatzen zaizkit, baina denbora azkenean dana modernizatu da eta streaming bidez bukatu dugu gehien bat entzuten. Hombre, hau, bai, azpeitiarra naiz, laguna nituen, kontzertu asko montatu nituen, txoko hartan, txarrantxa zan beharra daukat. Zergatik, denagatik, ez dakit, talde asko lotu behin nituen, eta han ibiltzen ginen, eta bertakoa bai ginen. Orduan etzai berezi ja txarrantxa zen. Hombre, hori da sentimentu aldetik, porque gero sonido aldetik eta lokal bezala desastre bat zen. Baina han sortzen zena eta han sentitzen genuna guretzat la hostia zen. Bueno, gustatzen zitzaidan joatea esango dut, porque oraintxe bi aste bota duten ere gustoko lokal bat. Jam, Berregarakoa. Zergatik, joder, hemen ikusi ditunik, RIP, Oxymoron, Dambe, Tukapsup, Exploited, Animales Muertos, GBH, The Boys, 999, eta beste hilera luze bat botatzen dugu nuke. Gaina gogoan izan baita ere, Holies in the Sun, dakit 2000 urtean edor, hori izan zela, jamen, eta izan ziren 3 egun, venga, egurra, talde inglesak amengoak, eta bai, eske, jam. Biditut, baina bueno, bat kontatuko dut askartxoago, RIP entzuten azinetzenean, RIP ezin ginenan entzuten ninituen 14 urte. Eta justu askoitira etorri zian RIP, igande batean, bapekin. Hori izan zen niretzat, algo que soñaba niretzat, amez bat zen konzertu hartan edotea, izan zen, la hostia. Bestea baita ere, handikan beste pareatu urtetara, RIP egoten zuen, Cicatriz egin txibiston. Etxean gezurra esan, eta kanpina hartu, txibistora heldu autostopean eta hori, txibisto batzean aparkatu genuen, eta
kontzertura. Hura izan zen Cicatriz, riff eta Lustimen. Urregunian kanpina loin, da berriro ere autostopean etxera. Ez dago hitzik esplikatzeko. Bai, gogoan dut. Lehenengo diska erosi nuena izen zen Baldin Badan bigarrengo LP-a, izenik ez dauka. Bai, hori, garai hartan oso Baldin Badea zalea nintzen, oso zalea. Eta, bigarrengo diskak hartzen zuenean, pues, el txetxoa apurtu eta azpeitin akordatzen nahi nola zegoen Arkupe diskak. Eta area joan nintzen eta horixe erosi nuen. Dago baita ere kasualidadez, beste hilabete barra azpeitin jo zuten Delirunen partez. Eta, joduan ere, diska entzun berria, joder, lehenengo filara, dana hori abestera. Erosi dut, Dekadentzia, Iruñako 80. hamarkadako talde baten 3. maketa. Todo va bien en esta guerra. Azken aldian, erosten duten ia dena da kasetak. Zergatikan, naiz kolekzionista maketena, ez? Orduan Euskal Herriko 80. urteko maketak eta 80. maketak kolekzionatzen ibiltzen naiz, aurkitzen, danai galdezka, eta horrela aurkitu nuen, Dekadentzian todo va bien en esta guerra.